Bada zerbait, idazlearen bakardadea areagotzen duena. Kritika da. Liburua irakurri edo ez irakurri erabakitzen duen esaldi multzoa. Izerdiotza sortarazi dezakeen ostiko sorta. Edo baita ere, idazlearen lana laudorioz betetzen duen iritzia. Idazleari amildegian behera erortzeko arriskua eskaintzen dio, besteak beste. Eta baita garaikurrik ederrenak jasotzekoa ere. Aldi berean, gorrotoa eta maitasuna sortzen duen lana da kritikariarena. Dena den, idazleak beti behar du kritikari bat. Beharrezkoa du kritikariaren lana biziki gorroto badu ere. Bere liburuak irakurlegora zabaldu nahi baditu behintzat. Baina egunkari, aldizkari, naiz interneteko kritikari profesionalez gain, bada gure artean kritika literarioak zabaltzen dituen ekimen berezi bat, 111 Akademia izenekoa. Idazlea irakurleari zuzentzen zaio, idazmakinaren aurrean igarotzen dituen une guztietan. Irakurleari eskaintzen dizkio idazten dituen hitzak, eskutitz bat balitz bezala. Baina gehienetan, kritikari profesionalaren iritzia soilik jasotzen du bueltan, eta irakurlearen aldiz bere irudimenean geratzen da. Bidearen erdian dago idazlea, irakurlearen eta kritikariaren artean. Bere lanari buruzko iritziak irakurri eta ulertu behar dituen hori. Beste edozeini gerta dakioten bezala, idazleak aldarte onean edo guztiz zapuztuta har dezake irakurle eta kritikariaren aldetik datorkion iritzia. Kasu honetan, kaletik datorrena begionez hartzen dute idazleek.